erraldoien eta buru handien kalejirarekin hasi dute eguna aurrek eta ezain aurrek. Oso majoak dira eta nik ikusi diet jazten. Beldurra eman ohi dutela esan ohi bada ere gehienek guztiz kontrakoa diote. Niri ez, baina txikiari bai. Lagunak direlako ez dute minik egiten. Areatzan, Marijaia zain nahi zuenak berarekin argazki ateratzeko, eta baita Loreto errasti txupinera bera ere argazkiak ateratzen eta festa laitzen. Gelitu gabe, hori da, eta behituz lako martza daukagun orain, hemen txebertan bebai. Eta hori, gogotsu, gabintza. Aurrek gainera, izozki tailerrean parte hartzeko aukera izan dute. Nektarinazko mila izozki egin dituzte. Bai, oso gozo. Izozkia jaten? Bai. Errepikatzeko moduan? Bai. Eta nola ez, egunero bezala Bilboko Udal Musika Bandaren kontzertua. Txosnetan eta tabernetan berriz aste nagusiko lehen asteburuaren balantzea egiten. Iritzi kontra jarriak dituzte. Jaia oso ondo egon da, jende asko ez dagoen, igerri da normalean baino goizago hasi direla jaiak. Lan askokin, jende pilo bat zapatuan. Eta oso gustora. Lehenengo asteburua jendekitzi egon da. Gironi falte ez denez, festak aurrera eginala jende gehiago ibiltze espero dute.